Zuk sinisten duzu bigarren aukeratan? Orain bai. Lehen egia da ez nuela asko sinisten bigarren aukeratan. Pentsatzen nuen aukerak etorri bezain laster aprobetxatu behar zirela, bestela ihes egiten zutela. Baina orain bigarren aukera bati esker nago bizirik, orduan. Zure kasuan bigarren aukera gaixotasun batekin lotuta etorri zen. Bai, Konta iguzu nolakoa zen gaixotasun horren aurreko elordi. bueno, gaixotasun horren aurreko elordi Madrilen bizi zen, kazetaria nintzen, kazetaria naiz oraindik ere. Eta, bueno, nik uste danok bezala gizarte kapitalista honek eskatzen duen emakume produktibo, independente eta autonomoa nintzela. Oso aktiboa, egunak betetzen nituen gauza mordoz, presaka, beti presaka. Gauza guztitara iritsi nahian eta agian ez nintzen hainbeste iristen, ez? Gauza guzti horietara. Eta tokatzen da bizitza hori errotik aldatzea. Bai, gaizki sentitzen hasi nintzen, nekatuta, oso nekatuta. Nekeari hasieran ez diogu garrantzirik ematen, ez dugu abisutzat hartzen. Nik estresarengatik izango zela pentsatu nuen. Ze iraian hasi nintzen magazin bat aurkezten, goizetan, 2 ordu zuzenean, oso lantalde txikia geneukan, eta, bueno, beti nebilen elkarrizketa bila, estresatuta. Eta esan nien, bueno, nik gero larrialdietara joango naiz, ez naiz ondo aurkitzen, egun bat lehenago mareatu egin nintzen, erosketak egitera joan nintzenean, eta, bueno, Maitek lagundu zidan, lagun batek, larrialdietara joan ginen, observazio gelara eraman ninduten, eta hauntza hematologa bat etorri zen, larrialdietako hematologa, eta arek esan zidan, zure odolean gauzak ez dabiltz ondo, segurazki leuzemia bat izango da. Holaxe, bai, horrelaxe, eta... 36 urterekin, 36 larrialditara joan, eta albiste hori. Bai, eta nik gainera esan nuen konfunditu indie. Zerbait gaizkin due, seguro, ez nun sinisten, osea, zerbait neukala bai, baina leuzemia bat. Odoleko minbizia. Odoleko minbizia, bai. Eta isolamendu gela igon nindutenean, esan nuen, bai, ez, leuzemia izango dut, ze bestela zergaiti sartu naute hemen. Eta orduan etorri zenen medikua, pixka bat ja esplikatu zidan, nire leuzemiaren izena bizenak esan zizkidan. Zeintzu ziren? Leuzemia linfoblastika akutua. Grabea zen. Grabea zen. 150 aukera neuken bizirik atera edo ez. Orain gogoratze guzunean, esan zizutela 150 aukera dituzu bizirik irtetzeko. Ze pentsatze oso? Emozio bat ateratzen bada diagnostiko horrekin da beldurra. Beldurra, minbizia duzulako, minbizia sendatzeko erabiltzen diren tratamenduek ere izugarrizko beldurra ematen dutelako, eta, bueno, eriotz tasa hori ere, eriotzaren gertutasuna ikusten duzulako, ez? Beldurra handia. Eta prozesua esplikatu zian, egongo zara hilabetez isolamendu gela honetan, kimioterapia intentsiboa jasoko duzu, eta gero egongo zara beste 2-3 hilabete, 15 egunero etortzen ospitalera, kimio jarriko dizugu, 3-4 egun egongo zara ingresatuta, eta berriro etxera. Eta gero, trasplante bat beharko duzu, ez hormoin trasplante bat sendatzeko. Hilabetez kimioterapian. Bai. Zer modu zean zen? Kimioterapiari ondo erantzun nion, baina, bueno, gorra izan zen, horron hartu beharra izan nuen nire bizitza jokoan zegoela, ez? Eta kimioan zen den bitartean, bazenekien, gero, ez hormoin transplantea etorri behartzela. Bai. Medikoak esan zizun. Bai. Hormoin transplanterako lehenengoa ziren familian bateragarriak bilatzen, eta, bueno, nik, nire esperantza guztiak eta ilusio guztiak, aizpan erekin bateragarria izango zela, ez? Politxa iruditzen zitzaidan gainera. Baina, bueno, 25 oso portzentai bajoa da, eta aizpa etzen bateragarria izan. Eta bateragarriak ez ginela esan zidatenean, esan nuen bakitxo, ez? Orain zer? Heriotzatik gertuago ikusten zara? Bai. Eta esan zidan, hematologak esan zidan, orain erregistroan bilatu behar da ezurre maile anonimo bat. 4.000 pertsonetatik bat izaten da bateragarria. Eta momentu hortan, niri ezinezkoa iruditzen zitzaidan.
Eta derrepente esaten diate, ba ez hormoinen maila bat agertu da. Eta esan nuen, baina nik ez dut ez hormoin transplanteri behar, ja. Ondo sentitzen naiz, ospitaletik kanpo nago, hilea ateratzen naiz zait, ez dut nahi ez hormoin transplante hori. Zer suposatzen duen transplanteak? Berriro ospitalera bueltatzea, berriro hilabete isolamenduan egotea, berriro kimioa jasotzea, baina handik atera nintzenean, ja, esan nuen, bueno, transplantea behar badut, onartu behar dut, eta esker ona orduan agertzen hasi zen baita ere, ez? Ze, nire emailea alemaniarra da, ni ezagutu gabe eta milaka kilometrota egonda erabaki zuen niri bere zelula batzuk eskaintzea ezer zen truk, bizitzeko aukera eman didana izan da, ez, baiezko hori. Orduan, bueno, eta transplantea oso zaila izan da niretzat. Bueno, transplante egunari 0 eguna deitzen zaio. Baina 0 egun horretara iristeko, hasten dira deskontatzen egunak, ez? Zure bizitza itzaltzen. -7, -6, -5. Medikuek izen hori jartzen diete egunei, -7, -6, -5. Hori da. 0 iritsi arte. 0 iritsi arte. 0 eguna da, transplante eguna. Eta ja, izendapenak esan nahi du esanguratsua dela egun hori, ez? Egun horretatik hasten dira egunak positiboki kontatzen. 1, 2, 3, hor hasten zara, hor jaiotzen zara berriro.